Oi, kaixo queridas! Bueno, gaurkoan lehenengo mandamentuarekin hasiko gara, eta nola ez izango da, travestiak santuetxiko dituzu. Hortarak... Hemen daude. Pasa! Bueno, bikote ongietorriak nire etxera, gustatzen zaizue? Bai. Bai, polita gertu zaitez. Goxoa, gertukoa, Bai, ez. etxean bezala. Reforma handia egin dugu eta oso gertu zaigu. Bai. Ba, mi esker maitek etortzagatik. Ezagit norbaitek ez zaituzten ezagutzen, baina badazpada aurkeztu zuen buruak nortzarete. Ba, ni Kaitxalin naiz, Marusak taldekoa. Eta ni porroz naiz eta Josemai ere bai. Gaur biak etorri gara. Biak Etorri nahi genuen zure txokora. Ze maravilla. Ja, pues hemen esan genezak igual 6 pertsona gaudela, Zoraitxe bertan, ja, elkarrezketan. Total. Ba, maravilla, ba, konta idazue. Bueno, etorri zarete, ze zuek elkarlan bat egin duzue, abesti bat egin duzue elkarrekin, baina hori buruz egin baino lehen, zertan ari zarete orain? Ze badakit lan eta lan zabiltzatela biok, baina zertan? Ba, gu aterako dugu... ez dakit noiz ateratzen. Ba, gaur aterako da, justo. Gaur ateratzen da, edo atera da ja gure diska. Nola ditzen da? Eskuminak. Eskuminak, lo más. Bost abesti, direla 5 kolaborazio, eta hori, ja 14an hasten gara zuzenekoekin, eta hortxe gaude. Tartean gurea. Eta gurea. Se me gaude denak, esake. Elkarrekin parte hartu dugu, plazerra izan da, desiatzen nago, diskoa hartzeko, entzuteko, zuen emanaldi batea joateko. Eskatu dizkizu lehenok, agendako egun guztiak, eta egunen batean horrela ere parte hartzen dudan. Zorionak, Eskerrik asko eta zuei ere. Izan da izugarria benetan, Eske petatzen ari zarete, baina zari zarete kriston lan egiten, en plan, bideoklipak, abestiak, 5 abesti, 5 bideoklip, dena perfecto, dena kolaborazioak, gainera artista handiekin ere, osea... Bai, izan da kriston lana eta saturatu gara asko, baina, bueno, emaitza ona dela espero dugu. Bai, horre polita da ikustez nola 8 travesti zareten eta denek egiten duzuelan elkarrekin, bakoitzak bere gauzan, ez? Pues Maka dago hor bideoak egiten eta zuzendari moduan, zuzaude hor abestiak egiten eta letrak egiten eta bar, eta bakoitzak bauka como bere gauza, ez? Bai. Bai, eta guretzat ere, sekulako abentura izan da, parte hartu alizatea, sekulako gorea, seguk ere ez maite bakarrik, baizik eta admiratzen zaituztegu, erreferente batzu zarete, guretzat eta oroar gure herriarentzat, eta alde horretatik izan da gore bate parte hartu alizatea. Total, eskerrik asko. Bai. Eta zu porroi zertan ari zara orai? Orain ari gara zerua lapurtu dute. Zerua lapurtu dute ikuskizunarekin ari gara. Arantzadirekin, itxasoak kutsatzen dugu, baita natura ere, baina zerua hor dagoenik ere askotan ez gara ohartzen horretaz, ez? Eta argi kutsadura ez ditzitzen da gure artean, pantalla direla, kaleko argiak, iragartzen dituzte anuntzio erraldoi horiek eta bestelakoak, ez da? Eta orduan, zerura begiratzeko plazerra hori galdu dugu azken bolaran. Garai batean bai itxasontzitan zebiltzan arrantzaleak eta bestelakoak eta gure naturarekin lan egiten zutenak zerura zeukaten erreferente bezala, baina altxor hori alde batera utzi dugu eta argi kutsadura ari gara, zerua lapurtu dutenarekin, oso gustora gaude, eta hortaz gain, gu pailazo talde bat bagara, baina lan egiten dugu ere beste proiektuetan, beste eragilekin, gure herrian, ez? Eta adibidez, oinerri badago izeneko proiektu bat, nun aurrak dira erdigunea, nun aurrei ematen zaie hitza, hausnarketa eta erabakia, eta nola baite aurren kultura sustatzen dugu hortikan, ez? Eta aurra esaten dugunean, esaten dugun askotan periferian dauden guztik, pizkate, denona eta denontzat izango da herri bat, ez? Eta horrekin ari garela izketan ere, denona eta denontza da Bizipoza proiektua, ez? Eta Bizipoza da elkarte bat, bere baitan beste 38 elkarte biltzen dituena, aurren eskubideak, aurren beharrak, bizikalitatea, haienak eta haien familia, helburu dutenak, ez? Eta hor, sartzen dira,
batetikan gaixotasuna dauzkaten aurren elkarteak, aniztasun funtzionala daukatenak, familia eredu ezberdinak, identidadea, hor dago naizen ere, eta gero kultura aniztasuna munduan zehar lan egiten duten elkarteak, heriotzaren pedagogia, aurrekin ari gara beste eragilekin, euskara, esia, kultura, herrikintza, nolabait euskal aur herri irripublika bat egiteko osasuntsua, zoriontsua, denok tokia izango dugu. Total. Ze garrantzitsua den, como fokoa aurrengan jartzea ez, eta haien estiketan, baina bereziki diozuna ez, haiek entzutea da garrantzitsuena ez, eta askotan hitz egiten dugu, eta iritzak izaten ditugu aurren inguruan, haien estiketaren inguruan, eta baina ez ditugu entzuten, beren beharrak zein diren, ze eskaera dituzten, ze nahi dituzten, nola sentitzen diren, eta nire hori da, como interesgarriena ez, aipatu duzun proiektu hontaz. Nik uste dut inoiz baino gehiago behar ditugula espazioak elkarrekin komunikatzeko, ez da? Gaur egun ematen du inoiz baino komunikatuago gaudela, sare sozialak eta pantaik eta bestelakoak dauzkagulako, baina ez nuke esango ala dinik. Eta behar ditugu espazioak elkarrekin aurrez aurre hemen gauden bezala, ez? Bai familian, bai lagun artean, bai eskolan, bai herrian dauden eragiletan, elkarteetan, administrazioan bertan, ez? Behar ditugu espazioak, borobilak, elkarri begira jarri, elkarrekin hitz egiteko, partekatzeko gure sentimendua, gure pozak, gure ametsak, baina baita gure tristurak eta gure amorruak, ez? Eta hortikan komunikazio horretatik, hasiko gara mundua konpontzen, ez? Gure borobil txikietatik, ez? Eta komunikazioa izango nuke dela gakoa gaur egun. Bai. Eta komunitatea sortzea, ez? Marutxak egin aipatzen genuen, garrantzitsu zen bakoitzak nola egiten zuen zerbait, gero elkarrekin zerbait egiteko, eta azkenan hori da, bizitzaren islada, ez? Nola elkar behar dugun, bakoitzak bere gauzekin, bakoitzak bere berezitasunarekin, ze guztiok baitugu berezitasun batzuk, ez? Eta hori dena biltzea, komunitate bat sortzeko, saretzeko, eta elkarrekin herri bat sortzeko, ez? Bai. Ni handitan zu bezala izan, Ez dut guztiok, Zut munduko pertsona guztiok handitan nahi dugula porrotx, pirritx porrotx eta marimototx. Aurrekoan egon nintzen hitz egiten ni irakaslea naiz, eta ematen ditut, triki gitarra klaseak, eta orain nire txiki handienak direla lehen hezkuntzakoak, sanien egin dut abesti bat porrotxe eta marimototxekin, eta hori da omentzat, eta sanien. Orain ikusten duzu horrela, ze iruditzen zaizue umekeri bat, baina pentsatu nola ezi gaituzten, eta nola hasi garen beraiekin, eta geratzen ziren, egia da, eta niretzat izan zarete nola zarete herri honen, Euskal Herriaren etorkizuna, Bueno, egia da gu gure aletxoa jarri izan dugula, ez? Baina egia da guretzat ere aurrak ere badirela erreferente bat, ez? Aurrei begira, ez? Haien sentimenduei begira, haien jolasei begira, haiek egiten duten begira, haiek ere badira guretzat erreferenteak, ez? Haien inozentziatik eta haien jolasetik eta dauzkaten ametxetatik, ez? Eta gero guia urtetan gora goaz eta zuez arete. Gure referente berria, zuen gandik ikasten dugu, ez, gauza berriak, ez. 2004an egin genuen Familia Mila Kolore, ipuin bilduma, ez, 6 eredu ezberdinak. 1974 urtean sortu ziren familien karta jokuak, ez, arraza ezberdinak, familia mantu, eskimal, baina dena zian aitona mona, aita ama semea daba, ez. Eta 40 urte pasatzirenean, 2004an sortu genuen, beste karta jokua, 6 eredu ezberdinak, kopuru ezberdinekin, eta izaera eta komposizio ezberdinekin, ez. Baina handi gutxira ere, berriro Miren Amuritzarekin, beste joko bat atea genuen, zeiatzian 6, zian 8 edo 9, ez. Tartean ere, transexualitatea agertu zalako, ez, eta orduan, gaur egun, familia eredua bera, eta familia nuklearra, ez, familia normatiboa, bizkatez baian jarri behar dugu, jartzen digute gure seme-alabek, eta gu horrekin batera goaz, gure karpena nahian, baina, begira, ez gauza gertatzen dira, eta bizkatu horiekin batera ere ikasi, eta aurrera egin. Zizken moldatu behar gara, ez? Gizartea etengabe aldatzen ari da, ez dakit aldatzen denitza baizik, eta ikusten ari gara ez dela bakarrik
buruan geneukana, ez? Daudela beste eredu, beste identitate, beste gauza batzuk, eta uste dut garrantzitsua dela, eta uste dut zuek hori egin duzuela, eta beste artista askok ere egiten dutela, gazteak entzutea, ideia berriak entzutea, errealitate guztiak ikustea, entzutea, ulertzea, nire ustez, askotan dirudi oso zaila dela, ez? Batean, orai, eske goreko gazteek, eske baituzte, ez da zaila, da entzutea, da ulertzea, eta jazta, eske zain besterako. Bai, total. Osa, egia da, eta niri normala iruditzen zait. Con esto de la generación de cristal, es que normala da la egotea, osa... Bai, ez dentzik gara, ez gaituztela entzuten, ez gaituztela ulertzen, ez dutela como interes hori. Baina gara batean ikustea, gara jendea bai interesakin eta entzuten gaituela, eta inkluso ahotsa ematen digula, ez, altaboz hori ematen digula, hori da. Pentsa, ni gaur porrotz, baldin maneiz, ditut 3 urte, baina bilari izan ditzaket 5 eta horrengoan bat aukeratu egiten dut. Baina Jose Marik dauzka 72 urte egitea da, ez da, eta jaiozan Frankoren garaian. Ia 1974 urtean. Orduan, diktadura bat genuen, gure hizkuntza ukatua zen. Baita ikurriña bera ere, behin eraman un olaia bero bat eskolara ikurriñarekin, irakasleak dantzia, baina zer daukazu, no? Eta ni baina ulertzen, ez? Eta gero, Elizak ere, ez, bizkate zeukan eragina, dena zanpekatua, homosexualitatea eta, zer txanua, ez, edo zer ezan, ez, bizka bizi ginean horrelako mundu batean, ez. Gero ora institutuan, ez autonun irakasle bat, zala institutuko jatorrena, eta lagun ere ginean da, esan zian behin, Jose Mari, ni homosexuala naiz, eta ura izan zen eguna, hasi nintzen labidez Donostiako manifetara joaten, ez? Garai hartan egiten zian manifak eta jendea behiratzen zuen, hola, a ber, ze bitxo arrarua pasakoian hortikan. Zoologikoa guaztia bezala. Zorionek asko aurreratu dugu, ez? Gaur egun baloreak, koloreak, ez? Anistasuna, askatasuna, norbera, nahi duena izatea, ez? Sentitzen duena izatea, eta hori errespetatzea, ze gauza ederra da, ez? Baina, involuzio bat ere ikusten ari gara orain, erreakzio bat, eta horren adio egon behar dugu, zuk esatezen bezala, saretute egon behar dugu, gure balore ezitzai eta eraldatzaileak sustatu ditugu, etxetik, kaletik, eta eskolatik, eta eremu guztietatik. Eta egunero borrokan, azkenean eskeda egunero borrokan, eta eman ditugun pausoak ez ditugu galdu. Eta eske nahi ditu atzera pausoak ematea, eta ikusi dugu nola adibidez estatu batuetan ere ikurriñak kendu duten, eta LGBT banderak kendu duten Stonewalletik, eta gauza asko. Eta dirudi askotan ikusten dugu, ikusten dugula estatu batuak, telebista ikusiko genu bezala, en plan de guaz, gertatzen den, eske hori dena datorrona ere, gomar gara pendiente eta lehenengo lerroan elkarrekin zebestena, badatoz. Baina, hitz egin ezagun zerbait zoriontxoa, ez, igual, hola pixkat alaitzeko, ze itzuliko gara zuen elkarlanera. Abesti bat egin duzue, bihotzak ikasi. Horatan suertatu zera, Inar, kota iguzu. Pues a ber, esan dudana, super erreferente izan zaretela zuek guretzat txikitatik, uste dut super aurreratuak joan zaretela Euskal Herrian zegoen erritmoarekin aurrera pausoekiko, eta beti esaten genuen abesti hau txikiak ginenean atera balitz, igual aterako nintzen armairutik askoz lehenago, draje egiten hasiko nintzen askoz lehenago, eta, entzun genuen lehenengo aldia, ia guztiak negarro egin genuen, izan zen, pentsatzen genuen, askotan ere, showetan eta hola, izan ditugu txikiak ikusten, eta gertatu zaizkigu, adibidez, Urzainki dela erronkariko herri txiki bat, eta zegoen ume trans bat, eta ikusten hori negarrez bere lagun guztiekin reinas, eta esan genuen eske imar diago abesti bat sentitzeko eta ingurua sentitzeko hau normala dela eta arraro, zer da arraro izatea, baina ezberdina izatea, jazta, denok gaudela hor, eta modu batean denok garela ezberdinak. Eski denak ezin gara igualak izan, eski jendea pertsonak ez dira igualak. Orduan bakoitzak baduka bere berezitasuna. Eta ez hori biltzea bideoklip batean kolorekin eta no seke. Eta diozuna ez,
txikiek erreferente horiek izatea. Eta ikusteare saretzen garela, elkartzen garela. Ni ustez hori ere hor dago gakoa, ez? Bai, Ez ikuste artista bakoitza, baizik eta denako de komunitatean. Bai, gero terfak hasi ziren Bueno. komentatzen. Baina eski horiek ez dira ez isiltzen. jolasteko umeekin, Ba. gero mutilazio bat egoten denean zer egingo duzue. A ber, zure umea ez da trans egingo bideoklip bat ikustagatik. Total. Badago hor refleksio bat askoz luzeagoa. Ba, eski uste dute, hori dela, bideoklip bat ikusi, eta batean ingo direla transa, batean direla ja marikitak denak, eta, a ber, hazi gara heterosexualak ikusten beti. Eta ez gara heterosexualak atera, eta ez den bideo bat. Izan dira, 11 pelikula, 11 liburu, Total. 11 historio, eta ez gara hola jaio. Hau ez da ikasten den zerbait. Hau da nor garen. Baina diozuna, honek errazten du bidea, askoz lehenago bizitzeko gure bizitza. Askoz errazago bizitzeko gure bizitza, ez? Oraindik ere badago lana eta badaude elkarteak eta hor lan handia egiten. Baina artearen bitartez hau transmititzea, jo, imaginatu gutxikitan ikusi izango bagenu travesti bat. Bai, Osa, total. ez izango zen beste bat, kompletamente. Niko goratzen dut, ni travestismoan hasi nintzenean, ez nekien zer zen trans bat izatea. Eta ni pentsatzen nuen, emakume transa naiz, ez naiz, zer gustoko dut, zer tal. Claro, ni pentsatzen nuen trans izateko, ebakuntza bat egin martzen nuela bai ala bai, edo ez, ariztekien, eta beldurra, eta bar. Osea, zerbait hain simplea. Azaldu, imaginatu ez, klase batean, sexualitate klase batean, azaltzen bat zeguten. Izan zetizke transa, edo hormonarekin, hormonei gabe, edo ebakuntzarekin, ebakuntzari gabe. Jo, horrek ez duk aldatuko nire bizitza, aldatuko luken izango zen nire trauma. Osea, nire Bai. trauma ez duk izango, edo igual ez modu berean, baina joder. Super. Nik uste dut informazioa dela importantea ez. Informazioa aukitzea ez. Eta gero nire iruditzen zaite aurrek badaukatela gaitasuna gauzak ulertzeko, eta gaitasuna daukate hitz egiteko, iritzia emateko, eta posizionatzeko, eta Iruñan, aurra eskolak euskera ezberdia. Eta familia daude, hori aldarrikatzen, kaleetan, tartean aurrak, gertatu da beste toki batzuetan, jangaletako janaria kalidade txarrakoa izan da, ez? Askotan ekartzen dalako beste erkidego autonomiko batetik merkeagoa dalako. Eta aurrak ikusi ditugu familiekin aldarrikatzen osasuntsu nahi dutela elikatu, ez da? Ikusi ditugu abusoak, eta ikusi ditugu familia kalean horrekin protestatzen. Dauzkagu pateretan aurrak itxasotan itotzen nahi dianak, edo gazan aurrak bombapean hiltzen nahi dianak, eta horren aurrean ere aurrak atera dira ere nola ez. Pizkate bakean nahi dutela esanez eta askatasuna nahi dutela esanez. Aurrek aldute hitzegin eta parte hartu. Eta aurrek ulertzen dute perfectamente. Gutako bakoitzak sentitzen duen bezala bere burua, bere nortasuna nahi duela azaldu adirazi eta bizi zoriontsu, ez da. Eta horregatik daude aurrek ere parte hartzen bihotzak ikasi gure bideoklipan. Aurroiek modu natural batean ulertzen dute, haiek edala nahi dutelako, askatasunez bizi behar dugula. Ez orduan nik ez dute lertzen terfek dauzkaten planteamenduak, iruditzen zait hor ez ezagutza, ignorantzia asko dagoela horren atzean, ze benetan ezagutzuko balituzte aurrak. Haien sentimenduak, haien nahiak eta ametsak, bestera batea pentsatuko lukete, baina iruditzen zait hor ez ezagutza handia dagoela, ez, eta hor dago klabea. Zuk esan duzu, ez, zure burua esautu duzu, beste referenteak esautu dituzu, gu jogurina esautu genuenean, deitu genuelako lan baterako esautu genuen persona magnifiko bat, persona bat oso eskuzabala, oso jatorra, oso langilea, oso jantzia, oso sentimentala, eta lehorretatik lagunak egin geha betirako. Ez, laguna geha elkar errespetatzen dugu, elkar maite dugu, eta elkar nolabait admiratzen dugu, ez. Bai, aurrak, osea, niri adibidez gertatzen zait txikiekin, aterazenean abestia galdetzen zidaten, zergatik joaten zara horrela, eta ni, zergatik joaten zara zu hola jantzita. Nahi dualako, eta ni berdin. Eta behin geratu zitzaidan hor buruan esan zidan gauza zela. Eta galdera bat, eta ni pentsatzen, ze esango didan. Askotan betuzte galdera batzuk. Eta esan dit, zergatik eramaten dituzu eta horreko horiek, eta ni. Galdetu jazu hori, eta galdetu alzenian, zergatik eramaten duzu gona, zergatik eramaten duzu peluka. Ez, eta horrekoen inguruan. Eta izan zen,
Hostia, aurrak, berdin, osea, importantzia gehien ematen dionari da, aurpegia ez dalia eramatea. Ez dituta gaude modu batez, ez, eta askotan da modu inposatu batez, ez, eta gizarte heteropatriarkal batean, eta modu binario batean, eta bueno, gauzak ez dira horrela zergatik izan behar, ez? Guk ez ditugu horrela sentitzen, ez? Eta iruditzen zaigu, herri osasuntsu bat izango dugula norbera dan bezalakoa azaltzeko eta bizitzeko aukera duenean, ez? Eta hori nahi dugu pertsona guztientzat. Ez, eta errespetutik eta maitasunetik egin, ez da? Eta hor behar da, eziketa lan handia egin. Eta, bueno, ez da erreza ere hori, ez? Asko falta zaigu oraindik. Nik esango nuke gainera, adibidez aurrekin eskola kirola egiten den bezala, eskola kultura bultzatu beharko litzakela gehiago, ez? Irutzen zait, kirola osasuntsua izanik ere, askotan begira da lehiakor batetikan eta bultzatzen dela, eta askotan ez eredu oso osasungarrietan, ez? Eta eskola kulturak adibidez, kulturak bai ematen digula aukera bat, geure burua ezagutzeko, taldea egiteko, komunitatea sentitzeko, pizkat askatasunetik bizitzeko, eta adierazten, komunikatzen eta ikasteko, eta herri bezala munduaren aurrean, izate bat eta haus bat izateko. Eta nire sensazioa da, moduren batean, bitartasun hori, gero eta nabariagoa dela, ez bakarrik generoan, baizik eta ikusten dut nola, kirola, oraindik dagoen pentsatuta mutientzat, eta gero eta gehiago dago pentsatuta mutientzat, neskera bat parte hartu dezake, baina mutientzat da, eta kultura, artea eta bar, pentsatuta dago neskentzat, eta mutien bat parte hartu dezake, ez? Baina neskentzat dago. Eta ikusten dugu hori, eskoletan, kalean, eta leku guztietan. Dantzan hasi nintzenean, geunden iaia mutileta neska kopuru berdina, eta orain dantzako irakaslea naiz, eta bi mutil, gehienez talde batean. Osa, zer gertatzen nahi da, osa. Bai, iruditzen zaitor, hausnartzeko gaiare badugula hori, eta ekiteko gaia, ez? Nik ere ondela 40 urte hasi ginenean, orduan ez euskarazko txokoak eta udalekoak eta bestelakoak kontrolatzen, ez nuke pentsatuko 40 urte pasa ondoren, hortan ere atzerakada bat izango genuen ikan, ez da? Eta bada gai bat, eta zorionez Euskal Herrian badaukagu, ez, nun hausnartu, nun partekatu, nun saretu, eta nun komunitate batzean aurrerekin, ez, eta bada gai bat hausnartzekoa, eta, denon artean egitekoa. Baina gaur bildu gara travestiak eta paiazoak, ze asko hitz egin dugu, Jogurina Borobak asko hitz egin dugunen inguruan ez, duela gutxi egin dugu elkarrizketa bat Jogurina Lautxoa eta Hiruok, eta galtzen ziguten, nola definitzen duzu zuen burua, travesti, transformista, drags, horrekin ere badago asketan handia, ez? Eta Jogurinak esaten zuen, paiazoa, ni naiz paiazoa, ez? Eta ni lehenengo aldizen zuen nionean, asko esaten da travestiak neskez jantzten garela edo dena delako, edo neskek izan nahi dugula, eta ez du horrekin zer ikusirik. Eta Jogurina Borobak esaten zuen, ni emakume, ikusten hau zuen, ni naiz paiazo bat, eta berak aldarrikatzen zuen, ez? Zoi ikusten dituzue, como aman komunean puntu batzuk edo paiazo eta travestion artean? Niri porrotxek behin esan zidan, gu transformatu egiten gara besteak transformatzeko. Eta hor, esan nuen, egin behar dugu kantu bat, honen inguruan, eta sartu dugu esaldi hori, baina eske, egia da, eta ezakit, azkenean, duguna aman komunean da, jantzen garela, sentitzen dugun bezala, bestei zerbait sortarazteko, ez? Eta guri ere sortarazteko zerbait, ezagit. Bai, egia da gu jaio ginenean, paiazo bezala, gure helburuak euskara eta laitasuna ziren. Lasarte horian, zegoen dela 40 urtea eredua 180an zegoen zabalduta. Eta gerora konturatu ginean eredu ginela. Aurrek esaten genitunak kopiatzen zituzten edo egiten genituenak, ez? Eta pentsatu genuen eredu bagara, alditugu ere gu sortutako gaiak landu, gu pentsatutakoak, ez? Eta horren euskara laitasuna eta balioak, ez? Txertatu genuen 3. hanka hori. Eta ordua, hor abiatu ginean, aurrei begira, inguratzen gaituzten gaiak lantzen, eta hoien inguruan gure begirada txertatzen, eta horrela egin dugu
gure bidea, ez? Eta, bueno, irutzen zaite hortan oso gustora gaudela eta transformatzeko gaudela. Eta gure lanak ematen digu askatasuna. Total. Ni, ez? Total, bai, total. Zui jotzen zea eszenatokira edo zure lagunekin ari zara, eta sentitzen duzu askatasuna txori bazarela, ez daukazula mugarik, eta horrek bai ematen dizula ere, konexio bat zure barrukoarekin ere bai, zure barrukoa bere kolore guztiekin eta bere matiz guztiekin, ez? Eta horrek bai, pues bueno, pues laguntzen dizula ere zure luma ateratzen, bai. ez? Eta bueno, pues dantza egiten eta mugimenduak egiten eta askatasun osoz, ez? Eta jolasten, ez? Bai. Eta hori da ederra, ez? Daukaguna, bai pailasok, travestiok, ez? Pizkadenok, askatasunetik ari garela, gozamenetik, zoriontasunetik, eta partekatu nahi dugula gure honena, ez? Eta aldarri bat, ez? Euskal Herri bat, derona eta denontzat, eta Euskal Herri bat izango dana, ez? Baina me encanta esatea luma, ez? Luma hitza. Askotan bakarrik lotzen dela LGBT komunitatearekin, edo queer artistoekin, edo travestioekin, baina luma, guztiok dugu luma. Eta luma hori atera bar dugu. Bai, janzkeraren bitartez, mozorren bitartez, jolasaren bitartez, dantzaren bitartez, ez? Eta zoragarri ditzen zait hori erabiltzea, luma hitza. Porque eske luma da zerbait oso garrantzitsua, aldarrikatu beharko genuken zerbait. Bai. Bai, askotan gainera eskatzen dira nola esplikazio gehiago zuk dituzunak baino. Osea, nigotzen naiz eszenatokira hola, ze super ondo sentitzen naiz, energia berezi bat ematen dit, nirekin euneko unean konektatua sentitzen naiz, eta batzutan, pues, nire aitari kostaten zaiola gehiago, en plan, zergatik egiten duzu hori, zergatik janzten zara horrela, eskiz dakit, osea, ze ateratzen zaita, ni hola naiz, eta orgoi, bai, ematen diala pena pixkat, pues, eszenatokian garela supergu, eta eszenatoki behan, pues, nire kasuan aldatu behar dudan zerbait da, baina da nola bueltatzen naizela aimarrizatera, eta kostatzen zaidala hain askea edo ezakit. Bai, baina hortan nire zarragoa nahizu baino, eta laguntzen digu gure porrotxori, gure paiazo horrek, gure travesti horrek laguntzen digu ere pertsona bezala, ez, aldatzen, Bai. ez nik esaten dut porrotxek musioak ematen zitula, besarka da Josemarik ez bezala, eta Josemari behirakatzen zitzen duzu, jo, mira, honek, ze musioa natzen zu, ze gauza politak esatzen zu, ze maitasuna jasotzen duen, eta gero Josemaria hasi izan kutsatzen ere, ez? Orduan gure persona kutsatzen hasten da, onera, eta orduan gu gazten joaten gara gure travestiarekin edo gure pailazoarekin batera, ez? Eta bada simbiosi bat ederra eta betirako nahiko nukena, ez nik esaten deni pailazo hilko naizela, eta nene hilkutxan bizulongo jala zapatak ateatzeko, ez? Me encanta. Ze ez da bakarri lanbide bat, ez? Edo zerbait egiten duguna aldi bateako. Bada zerbait gure bizimodu bat, ez da kanpaina bat, ez? Total. Eta alde horretatik, ni oso zorionekoa naiz, eta gu oso zorionekoa gara, horrelakoa garelako, ze horrek ematen digulako aukera bat, ez? Azten jarraitzeko, ezten jarraitzeko, libre izaten jarraitzeko, ez? Eta komunitatea ere elikatzen jarraitzeko. Bai. Nire ustez, igual, euskaldu azutuko naiz, baina, pixkata bi modutan egiten dugula zerbait, ez? Alde batetik pertsonalki, nola eragiten duen, paiazoa, edo travestismoa, edo transformazioa egitea, ez? Bai, alde batetik gure identitatean, zer eragina daukan, uste dut guztio baugula prozesu bat, ez? Olako zerbait egiten dugunan, olako arte bat egiten dugunan, diozuna, ez? Hor asko ikasteko, gure burua beste leku batean ikusteko, gure burua beste modu batean ikusteko, eta ikusteko, en plan, jo, zergatik ezin dut hau nik egin, zergatik ez dut hau egiten nire egunerokotasunean, ez? Hor ere bai, disclaimer bat egin nahi dudala, eta bakoitzak badu bere prozesua, bakoitzak badu bere errealitatea, bere bizitza, bere ingurunea, eta orduan, guztion prozesu ez da berdina izango, eta helburua ere ez da berdina izango, baina bai badugula guztiok prozesu bat, ez? Nola hau egiteak, eta ez dut, jo, txikitan, bueno, gure kasuan igual travestismoan ez da mozorro bat, baina txikitan mozorrokin egiten genuen hau zen, jolastea, experimentatzea, gure burua beste leku batzuetan ikustea, ez? Eta hortik ikastea, hortik garatzea gure nortasuna, ez? Ba hori eskintzen digu gure arteak, ez? Transformazio honek. Eta uste dut ere,
guztiok moduren batean egiten dugula transformazio hau. Igual gurea bai dela oso ikusgarria, gurea dela holtza batean edo egiteko, edo kalean, igual behar nahi dut oso ikusgarria. Baina moduren batean denok egiten dugu esperimentazioa gure egunerokotasunean, ez? Pertsona batek ia mozten duenean, edo ia luze uzten duenean, edo eyeliner bat egiten duenean, edo egun batean kolore bat janzten duenean, edo badabil experimentatzen, badabil probatzen, badabil bere burua, tal. Egia da, gero eta helduago egiten garela, igual, gero eta limitatuagoak gaude gizarteak limitatzen gaituelako ez, experimentazio hortan, baina uste dut, nik nire ama ikusten dut, nire ama urteen poderioz, hori batean, hasi da, gona bat jantzten, eta beretzat gona bat jantztea izan da, no seke, eta, ama eskari zara, travestitzen, eskari ez zoragarria, hori ez zoragarria zera, hori zure burua, zure buruari ustea gozatzen. Zerbait dela hain arropa, ez? Arropa jantzen dugula eta kentzen dugula, makillajeak jartzen dugu eta gero kentzen dugu. Jolas ez dagoen horrekin, ez? Zuztut hori pertsonalki asko eragiten gaituela, baina gero ere uste dut gure arteak zerbait zoragarria eskintzen diola besteei, ez? Dela espazio seguru bat. Asko hitz egiten dugu espazio segururen inguruan, ez? Eskotan, gainera oso modu, espazio seguru bat, baina zer da espazio seguru bat? Niretzat, gure showetan jendea aske izatea, edo aske sentitzea, bere luma ateratzeko pasarela bat egiten dugunean. Eta ateratzen da herriko marikitena, bere lumarekin edo boieron bat, edo aur bat. Osa, guri behin gertatu zitegun Portugaleten, aur bati koroa janztea, eta herri osoa txalotzen, gainera eske aurra zen zoragarria, kriston lumarekin, kriston jarrerarekin. Espazio hori sortzea, ziurrenik herrian ez dute beti txalotzen aur horren jarrera. Eta batean, espazio hori sortzea non, mundu guztia txalotzen, eta ospatzen, hori da, hori gutxikitan izango bagenu, izango zen. Eta baina dut zuen kasuan gauza bera gertatzen dela. Aurre zintuzu espazio bat segurua, askatzeko, dantza egiteko, beste aurrekin egoteko, jolasteko. Hori da zoragarria. Orain nire ustez falta dena da, edo ez dakit nola landu ez, espazio hauek leku guztietara eramatea. Gutxinaka ari gara, nire ustez ja, herriko txosnak, arira gutxinaka, hor konstientzia handia jartzen, espazio seguru bat izan behar da guztiontzat. Eskintzen dugun kultura, arte izan behar da guztiontzat. Baina igual zait, etortzen bada pertsona bat, rock talde bat, eta bat marikita bat dantza egitera, marikita horrek badu bere espazioa dantza egiteko, porque bere espazioa da ere ez. Ez dakit, nire ustez, artea da zerbait gizarte aldatzen duena. Bai guri pertsonalki eragiten diguna, bai gu beste pertsonei eskaintzen dioguna. Eta inspirazio hori ez. Igual ikusten dugu travesti bat, eta igual, ez naiz urrengo gunean erosketak egitera joango horrela. Baina igual bai inspiratzen hau esatera, nire, igual, ez dakit, makillaje pixka bat, jantziko gote, nire, ez dakit, zerbaitik jolastu nahi dut. Ez dakit, igual gehiagir usatu nahiz, baina, ez dakit, eski gustatzen zait pila bat, hau honi buruz hausnartzea, ez da askotan, ez dakit zuek gertatu zaizuen, norbait, noiz bait, baina bereziki zuri porrotx denbora dara mazuela. Batzuzen da, galtzen dut, zergatik egiten, ez dakit, galtzen dut, zergatik egiten dugu hau, ez? Batzutan da, hainbeste lan, hainbeste tal, igual ez nago motibatuta gaur, no seke, eta gero hau ikustea, eta hau verbalizatzea, da, eske, honegatik egiten duguna. Bai, asteri zer hori izan, lapiko batea, eta gero hori ginen pintura pote batea, ez? Eta horrela jaio ginen, eta horrela hilko gara. Baina importantea da, esaten ari zarena, ez da? Ni espazio seguro bezala sentitzen dute jogurinarekin dudana, zuekin dudana, ez dute espazio segurua gorik ezagutzen. Zenbat errespetu, zenbat elkar ulertzen, zenbat izketaldi eta zenbat maitasun dagoen, ez? Espazio hauetan, ez? Horregatik da importantea erreferenteak sortzea, ez? Eta elikatzea herriaren aurrean, ez? Eta gainera, gureak zipristentzen ditu bizitzaren arlo guztiak, ez? Naturaz, parte hartzeaz, kulturartekotasunaz, gure bizitzan dauzkagun erronka guztietaz, badaukagu begirada bat, ez? Guretik sortuak, eta horregatik ere da importantea, zuk adibidez, Albina, ze reportaiak egite dituzun, zen magaiei buruz hitz egiten duzun, eta ze pentsakera jantzia duzun, eta zabala, ez da? Eta hori ere bagara gu, ez? Igual estereotipo batetan markatu nahi gaituzte, ez? Ez hau edia, ontaz bakarrik aritzen direnak, bakarrik aidea jiji-jaja egiten, eta ez dakit lizuna dia, eta ez dakit zer dia, ez? Ez gu gara pertsonak,
ez, hausnatzen dugunak, munduaren begira bat daukagunak, eta jarrera bat daukagunak. Eta jarrera hori da, irekia, askatzailea eta denontzako dana, ez da. Bai. Eta argizta jendeak, honek ez gaituela seriotasuna kentzen, nahi dut. Honek ez gaitu arrazoiak kentzen. Sudur batek, takoi batzuk edo pelukak ez digu arrazoiak kentzen. Eta guk esaten duguna, zentzua dauka. Guk esaten duguna, garrantzitsua da. Dirudi, zebe garrantzitsua esateko, berdela traje bat, eta korbata bat, eta serio esan. Ez. Eske hori izan daiteke ere tontakeria hutsa, eta ikusi dugu tontakeria hutsak direla askotan. Gurea da garrantzitsua ere, eta gurea ez du balioa galtzen gure janzkeragatik. Eta uste dut, hori dela oso aldarekatzailea, eta hori dela oraindik ere ikusi behar dugun zerbait. Jenaren janzkerak ez duela determinatzen ea esango duena garrantzitsua edo baliogarria den edo ez. Ja. Hori bai dara mozorroa. Korbataren eta jakarena. Nik ikusi ditut personak eta ditut bilerak, horrelako pertsonekin, eta irutu zait mozorro bat dala, bizkat irudi bat emateko, serioarena, jantziarena eta bestelakoarena. Eta askotan konturatzen zara postureo bat dala, ez? Eta asko serioagoa dala geurea, bizkat hori baino, ez? Gertatzea gurea divertigarriagoa dala eta laiagoa, ez? Total. Eta interesgarriagoa, sentitzen dute, baina eski interesgarriagoa dago ikustean, nire ustez. Aipatu duzu Porrotx, ze garrantzitsua den erreferenteak sortzea eta erreferenteak izatea, baina zuek zer referente izan dituzue? Bueno, gu hasi ginenean, egia esan, orduan txirrimeritza txibilituan zeuden Euskal Herriko pailazo gintzan, eta iruditzen zai garai batean Euskarari, gure kulturari, eta ekarpen handia egin ziotela, eta oraindik hor dagoena. Eta gerora, Imanol Urbieta izan genuen, irakasle bat, pentsa, iraultzaile ere izan zana, eta pedagogikoki garai batean kritikatu izan zana, abesten zuelako gelan. Eta abestien bidez lantzen zituelako gaiak, ez? Eta abestia jartzen zuelako erdigunean, ez? Berriro ere kultura, ez? Kultura askatzailea, ez da? Eta horren Imanol Urbieta izan zen, gure referentea ere, eta hasi ginenean kopiatu ite genituen, abestiak eta bestelakoak ez genekielako ere, ez? Baina, bueno, ja pentsatu genenean hau, etzala egun baterako gauza bakarrik, hasi ginean ikasten, eta hasi ginean hausnartzen, eta hasi ginean geure bidea egiten, eta geuretik sortzen, ez? Eta batez ere aurrei begira, eta aurre dauzkaten kezkak eta bizipenak, ez? Aurrak ez dira guretzat ikusleak bakarrik, ez? Zuei ere gertatuko, zue azkenean laguna dauzkazu, aurrean dauzkazunak zurekin, ez? Eta orduan, haien lagun iten zea, eta haiekin zaude momentu honetarako, eta txarretarako, eta tristuretarako, eta gaxotzen direnerako, eta hiltzen direnerako, ez? Onduan zaude. Eta orduan erreferenteak, pues bueno, gu gara elkarren erreferenteak, ez? Eta gure lagunak, eta inguratzen gaituzten herritarrak, ez? Eta hortikan ikasten dugu, eta hortikan ikasten dugu ere, zein dargunea euskagun, ze alguneak, eta nundik egin behar dugun, denon artean ere indartzeko, eta osasuntzu eta zoriontzu bizitzeko. Total. Bai. Eta zu, Kaitxali, zer referente izan dituzu? Niri, eske justo naiz, aste honetan hausnartzen, zegin zian klika. Osa, ni joan naiz super gutxinaka, Marusaken hasi nintzen montatzaile bezala, backliner moduko bezala, gero izan nintzen DJ-a, baina travestitu gabe. Ta joan ginen Elorrioko topagunera, eta egin zenuten zuek showa, eta egin zenuten pasarela bat. Eta zeuden hor, topagune batean jurruak bere luma ateratzen, eta ni baneuen nire lagun hoberenarekin, jaizarekin, eta esan nion, ostia, zer da hau? Osea, baina jendea eman zuen dena, eta izan zen gainera lehenengo guna. Eta nik uste markatu zidala hori, topagune guztia, fantasia, tal, eta hortik ja asintzela, nola, osea, ni beti esaten dut naizela un gehi basko, osea, ez dut ez dakit ingelesa, ez dut kulturarik bakarrik entzuten dut musika euskaraz, orain hasi naiz oso gutxi entzuten ingelesez, baina, osea, hori zen nire espazioa eta hori ikustea izan zen nola ematea, osea, ikustea beste realitate bat, norantza bat, eta hortik nire bizitza abiatzea egiten dudana egitera. Bueno, eta ez dut aipatu, gure hasierako erreferenteak aipatu ditut, baina
Baina Katalinek zu aipatu zaitu bezala eta zure lagunak erreferente bezala Elorri Jon. Guk bizidantza, ez eta jantzi hau bizidantzarako jarkuin bezala izan entzelako ni pertsonaia. Bizidantza proiektu egin genuenean, euskal dantzak pizkat eraldatzeko ere, doinu berriak eta letra berriak sortzeko. Gure ikuskizuneako behar genuen kabaret musika bat, sarrera bat egiteko, eta hasi ginen musikak entzuten, da zaren, baina Jogurina, hor dago, eta sentipenak askatu, abesti hauka, litzateke igual horrekin, eta zeratik ez diogu deitzen, guk ez genuen ezagutzen. Deitu genion, eta ezagutu genuen edu, Jogurina. Ez bakarria bere abestia erabiltzeko baimena eman ziguna. Gerora, elkar ezagutu, gonbidatu genuen, gure saiora, hiriburuetara etorri zan Bilbora, Gasteizea, Iruñara, Donostiara, gure ikuskizunaren grabaketan parte hartu zu. Pandemian, arekin batera, hainbat bideoklip eta besti sortu genitun. Eta ja, esan bezala, guretzako ere klik bat egitea izan da Jogurina edu ezagutu izanak, ez? Eman digu beste begirada bat, beste txori sentitzea, ez? Eta beste luma adibidez, ez? Pues, azeleratzeko eta divertitzeko horrekin, ez? Aukera, ez? Eta horren oso eskertuta gaude eduri eta Jogurinari eta gero, arren ondorioz, zuei, ez? Eta zuekin ere edo nora. Eske Jogurina izan da ama. Jogurina izan da Euskal Herriko travestion ama, berak sortu du, nire ustez travestismo euskaraz, eta bere izan da guztiok inspiratu gaituen norbait, zerantzari gabe. Baina, bueno, esan dugu travestismo eta paiazoak antzekoa garela, baino, berez ere ezberdina da artea edo egiteko modua, ez? Zu Porrotx, inoiz egin duzu draga? Begira, gaztetan mozorrotu izan du naiz, edo herrian egin izan ditugun Euskararen maratoietan, eta emakumez jantzi izan du naiz, eta barez. Baina, bueno, izan da, ez dakipa, jolas edo batzutan ganberra da puntu batekin, ez, ikostienteki ere egin izan duzuna, ez. Eta bestela ez den dragarena egin. Baina, bueno, ikusten zaite egingo nukela. Bai. Ez gainera, esan nahi dut, nik Jogurinarekin, igual, adinean ere, egertuago nago Jogurinaren gatik, eduren gatik, zuen gatik baino, ez? Baina, ez nuke arazorik izango draga egiteko, eta irutzen zait, ondo pasako nukela, divertituko nintzatekela, pailazo bezalari divertitzen naizen bezala. Hor bat dugu proiekturen bat edo zerbait egiteko, estamos zen fascinantea, baten ikustea pelukon batekin eta beti batzuekin. Zeratik ez? Ego dugu. Eta zu, Katxalin, iniz egin duzu paiazoarena? Segurazki txikitan, baina berdina. Pirritz eta porrotz eta marimototx ikusteko, jantzi gara beraieko ezala, baina eski berez nahiko lotxatia naiz, eta ustut, hitz egitea oso gutxi gustatzen zain, nahi dut abestu ordan, lotxak entzen ditu danean, izango nintzateke fijo. Baina oraindik badut prozesu bat, aipatu duzu, Jogurinak, galdera baten aurrean esan zula, ni pailazoa naiz. Eta egia da, pailazoa izateko, ez dala behar ez pinturarik, ez zapata handirik, ez koloretako jantzirik, eta esan honuke ez da sudur gorririk ere. Hor dago Charles Chaplin, eta beste dago hailako klon eta pailazo handiak, pintatu ere egiten ez zirenak, ez. Igual honek laguntzen digu, pizkat, personaia bat sortzen, edo gure lana egiten, edo fantasia bat sortzen umentzat ere, porroz da, ez da Jose Mari mozorrotuta, zu Katxalin zara eta zu Jogurina zara. Baina egia da, pailazo izateko, behar dezula pizkat gogo hori, ilusio hori, arima hori, eta nahikoa duzula horrekin, eta esan bezala, horre laguntzen dizula gero, lotxak entzen, zure nortasunan indartzen, eta komunikatzen, eta zaren hori azaltzen, mugari gabe, baina, bueno, prozeso bat da, bai hori zen. Eta garantzitxo da hori fantasia bat sortzea, porque askotan ere, errealitatea da dena, orduan, tio, zeboiten espazio batean batan fantasia hau izatea, en plan, dena kolorea, dena no seke, dena travestiak, dena no seke, jate garenan igual, festa batera, dela queer festa bat, denak dira como super, maquillatutak, eta luma, eta no seke, da como,
eske ojalá fantasia hau izatea realitatea. Hori Eske daukate iesi aurrek, behar ez? dugu, bai. Aurre daukate Bai. fantasia, daukate irudimena, daukate jolasa, eta askatasuna. Eta gero joaten gara galtzen, ez? Total. Eta zorioneko gu, oraindik ere aur hori bizi dugulako. Total, ez? hori da Eta- garrantzitsuena, total. Eta alzatzen dugulako, ez? Bere fantasia, bere ilusio, eta pasio guztiarekin. Total. Bueno, jolasarekin pasa joren, azkeneko galdera, azkarra igual pixkat intensa, baina bueno. Nola ikusten duzu, etorkizuna? Zein uste duzu izan behar dira hurrengo pausuak, non jarri behar dugu fokoa, zer egin behar dugu, zer aldatu behar dugu? Eske ni ez dut asko bentsatzen. Egin dituzu. Ez dut asko pentsatzen, Pero pentsatzen duzu. Bai, baino... Pentsatzen duzu, esan duzu, Jogurina eta Elorri Jon ikusten, hasi zinean pentsatzen, ostras, bide bat ireki behar dut. Bai, baino Eta azkenean- gehiago nigan. Ez... Bai. Osa, eske badut hor... Ezakit, sentimendu arraro bat gizartearekin. Zeda, alde batetik, batzutan ikusten dudala super aurreratua, Ja. beste batzutan super atzeratua, orduan ez dut klasifikatuta oraindik non gauden ze jartzen diate burua, komun bombo, orainola, Ja. baino, a ber, pues gauzak aldatzen ari dira, baino, ezakit, nik esan duzuna kultura, nik uste Hori. izan behar dela gehien lagundu behar duguna, eta sustatu behar dena, eta nik uste kultura asko sustatzen munduaren gehiengoa Bai. konpondu edo hobeto Baina- jango zela. Baina, ez hor lan handi egiten duzu txosnetan eta txosna guneak aldatzen eta berritze lan Bai. hortan, adibidez, egiten duzu kriston lana. Bai. Baina hori eske ez dakit. Osea, ere da asko disoziatzen dudalako dragarekin, Ja. Eta batzutan nahiago dut ze orain gaudela puntu batean altu, eske no me quiero creer Beyoncé, osea, Bueno, baina... orduan ez dakit dut hor. Ez, nik uste eta aurrera egiten nahi garela eta aurrerapenek errazioak hartzen dutela, ez? Bai. Eta gaur egun sare sozialekin eta arazo badaukagula, ez? Ematen zuen, sare sozialak, internet, eta hor askatasuna izango dugu, eta hor izango dugu komunikatu eta ideia guztiak, baina hor dirua dutenek, boterea dutenek, botere faktiko hiek inbertitu egiten dute hortikan haien ideiak, haien privilegioak sustatzeko, eta haien bazterkeria sustatzeko, eta indar handia daukatez, eta konturatzen gara gure ingurura ere iristen direla nolabaiteko idei horiek, ez? Eta orduan aurrerapenak egiten ditugu, baina horiek ez dira ziurrak, ez? Beti dago arrisku bat atzera egiteko. Orduan, azkenian, egin behar dugu, sentitu, pentsatu, ekin, saretu, indartu, Total, eta total. komunitatea, zuk ere aipatzen zenun, komunitatea hori sendotu, ez? Eta geurea zorionez herri txikila da, elkar ezagutzen dugu, eta gau aukera saretzeko, eta kultura sari zarela, entzutea besteik ez dago gure abeslariek, gure idazleek, gure bertsolariek eta gure kulturgileek zeri egiten diote referentziaien lanetan, ez? Eta zorionez, kultura eraldatzailea eta ezitzailea eta euskalduna daukagu Euskal Herrian. Bai. Total. Bara, bai, pasako gara jolasera, no? Ja, orain pixkat ja erlasatuago da, ja, en plan... Bale, horreko jolas izango da, nor izango litzateke travestia eta nor payasoa. Orda, nik esango dizkizuet bi izen, bi pertsona ezagun, eta zuek esango dizuen norkingo luke hobe travestismoa eta nork hobe payasoarena. Bale? Lehenengo bi izenak dira, Aimar Zeta, ezagutzen duzu Aimar Zeta, artista oso gaztea, ezagutzen duzu? Aimar, hau bai. Ez, beste Aimar Zeta. Bueno, Aimar Zeta eta Olat Salvador. Ostri, Nik argi daukat, Bai, Bai. Nik olatz ikusten dut travestitzen. Nik hori samarrun ere. nik ere. Horatz, gaina pegatzen zaio, experimentatzea, bere estetikarekin eta bere Bai, tal. bai. Eta Aimar Zeta nik uste dut payaso, total. Osea, Bai. oso ibertigarria. Payaso ez duten zerbait, eta guztiak ikasi beharko genuken zerbait da, ez dutela lotxik, a ber, hasta Ja. cierto punto, ez beti, evidentemente, baino, lotxa hori galtzea da zerbait garrantzitsua artistontzat, eta ez dut Aimarrek
kasu askotan, ez? Bere TikToketan eta Buah, galtzen duela todo. lotxa hori, eta niri betiz, incluso envidia, en plan, Bai, ez bai. guai. Ai, Marzeta, hor zaude, barkai dazu, ez zaitut oraindik ezagutzen, ze TikToketalako gauzetan ja fase interesantea nago, interesante superiorrean nire bizitzan eta ez ditu jarraitzen, baina ezagutuko zaitut, Eta holat, zu bai, bai travesti eta bai pailazo ere bai. Bai, total. Horreko bikotea, Izaro eta Olai Intziarte. Lehen komentatu dugu Izaro ama izango dela, eta tokatuko zaiola. Izaro, Pixka zorionak, jaiotzen nien deitu, nik emango jo titia. Katalinek aldatuko jo pardela eta Albinak garbituka kapastela. Total. Utsi pizza bat eta kroketa bat txugu zainduko dugu ordu bikate. Vale? Eta, bai, nik uste Izaro pailazo. Bai. Eta Olatzi ikuste diot, bai Olaia. pailazo, Olaia barkatu, baina baita travesti ere. Bai. Ze gainera pizkat, ez dakit, seria ere bada pizka bat, ez? Sekulako abeslaria, ni oso jarraitzeie naiz, bai Olatzena, bai Olaiarena. Eta Olaia, nik ustez, bai, transformazio horretan gustora sentituko litzatekela eta deskubrituko genukela zerbait berria. Total, Bai, total. bai. Erronka bat. Bale, horrengoa zuretzat, Katxalin. Diana eta Rita. Maruxakeko Diana eta Rita. A ber, Diana da askoz lotxatiagoa. Ja. Orduan, pues, esango nuke Rita paiazoa eta Diana. Gainera Ritari le pega. Ritak aurrekin lan egiten du, bueno, Bai. bere dragez kanpo. Le pega pixkat Bai, paiazo. bai, bada, Vale, pixkat. Me gusta. Aizu, katxalen. Ze uste duzu? Pailazoak ez garela lotxatiak ala? Bueno, Es que ez dirudi, Bat Ja. ere. Bai, pailazoak esango nuke lotxatiak izan daitezkela. bai, Eta bai. pailazo izate horrek laguntzen diela beste Claro. barruko Bai, bai. jateatzen. Gero poliki joango gara, gure sentimenduekin eta aurrera egiten, ez? Bai, bai, bai. Baina sentimendu naturala, dianak erreprimitu behar, ez? Ja. Denak, ezagutu baritugu sentimenduak, horiek ezagututa, pues, bueno, bidea egiteko, ez? A ber, berdina pentsatuko dute gutaz ez garela lotxatiak, baina tokatzen zaigunean bestaldean, Lotxatia da vergüenza, ez? Eta zu handik asko esango termina esa sin vergüenza. bai, Ez, totale. Baina lotxatia zara. Bai, bai, Eta jende asko esango nuke. Baina nola izango da lotxatia, hola jazteko, hola agertzeko, hola ateratzeko, hola Bai, bai. espresatzeko. Baina bai, Bai. lotxati badago hor barruan, pailazo baten barruan egon daiteken bezala, Total. Venga, bazkeneko bikotea. Biok egon zarete bibazueken, beraz ezagutzen dituzue, Xabi Sukia eta Maialen Arzaius. Bai. Nor izango zen travestia eta nor paiazoa. Zalantzari gabe sukia travestia. Total. Eta maialen pailazo. Bai. Gainera Maialen bada nahiko paiazoa ere bere humorearetan, ikusten Ez du du. pintura behar. Ez du behar. Oso merkateko zegu. Baina berantziz ere, Egia. Bai. Zu ados? Bai, bi gauzak izan daitezke, problemarik gabe. Es que artean munduan como que dera cara como, ¿no? Osa, ez dakit. Bueno, gehienak ez dakit. Bai. Ba, listo, hau izan da dena. Esan diate, opari bat ekarri dazuela, ez dizuela nik eskatu. Dena improvisatua izan dela. Bueno, Katxalinek ekarri zu opari bat. A ber, Katxalin. Karri dute guzkilore bat, Ostras, babestuak egoteko. kontuz, hori da. Orain Mariusak bagaudela euskal kulturarekin atope, Ai. A ber, ikusten da, hor. Eta horrela, babesa izateko denboraldi Ba, oso berri ongi, hau babestu behar, honek babestu behar. Eguzki lorea eta nik abesti bat ekarriko dizuet. Kantatuko dizuena zuei eta adieraziko dizuena zema maite zaituztena. Vale. Aiene, agur balagun baite, nola ez berriz ikusi arte. Lastan bat eta gero bi muixu, zuen zai hemen izango nauzue. Benetan goxo zainduko zaitut, digan lekutxo bat izango duzu. Eta bezalkada bat bihontzat. Eskerrik asko. Mi esker, bihotza, mi Zanta esker. plazerra, etzatik. elkartu Bai. alizatea elkarrekin, Bai, eta, hoize, osasuna, maitasuna eta eskatasuna denontzat. Total. Eta laguna betirako. Eta jarraituko dugu holtzan, travestiak, pailazoak, beste artistak denak elkarrekin. gauzak egiten. Holtzatik bera eta aurrera beti. Gurea bizimodua da.
Ba, mi esker, bikote, baian eduzuenan Zuei. zabazten nik etuko hemen TikTokak ikusten. Eskerrik asko. Agur, gariños, Agur, musutxu. Albina maitia. Ale, beste bat arte, Gutxu. Ziko dugu. Mua! Ai, marka pasa muitu dira. Hace calambre. Itxaron, katxalit, banoala zurekin. Agur, agur. TikTokera. Guazen eguneko gomendioarekin. Travestismoari buruz gehiago jakine baduzue, hauek dira nire gomendioak. 2 pelikula klasiko gaude mundu guztiak ikusi behar dituenak. Aguan Fu, Gracias por todo, Julie Newmar, eta Priscila, Reina del Desierto. Ez bazarete de pelikulas, ez zarete más de lectoras, baituzue liburu ugari, haien artean Travesti, Misterena, edo Man Enough to be a Woman, Jane Countyrena. Eta ez baduzu olako interesik eta bakarrik musika eta fantasia nahi baduzue, ba, entzun nire diskoa Izar, Jogurina Borobaren Poliamor, edo Divina Komediaren Puto Drag. Así que ala, baduzu etxeko lana. Txau!